Gaurle negoz nazkantari, naizta durango bihurtu jakun, esperantza mesulari, berri ilunak baino ez datoz, Frantzita Espainitik adi. Horrexegatik etorri gara, kantura zei bertsolari, arrasti batez zentzun apur bet, egon nahian munduari. Berria eta aratxapeldun zaharra, gure txapeldun gobaraduna, bizkaitarra eta naparra, gai jartzaileak ere badauka, da susmagarri xamarra. Ni aldeiz hemen biburu izan da txapelik ezun bakarra. Gaueko debate horrek zenbat min eindun paisaian. Gaurrako ere etorri eginda, naiz egongo zen ez baian. Haiek bezala tente gaudegu, modu arrota tantaian. Baina gu eseri egingo gera, aspertzen geran garaia. Gina zuberti zaude, tutorezia alakoz, eta saio hau beti betea, esperimentuz da saltoz. Lengo urtean dena pakarka, aurten berriz binaka joz. Markina beti proba bat eta jolaserako prest gatoz. Lekeitiotik da Markinara, ez da iristen bere ala. Lehen zen bidea kurbaz betea, orain horrez gain makala. Lehen da biziko semaforoan, lokuluska egin dut ala. Bigarrenean okurritu zait zer bota agur bezala. Gaur ikasi dut semaforoak alde honak bada auskala. Plazer bat ikustea nire begi otan, plaza bat entzun izan dudana askotan. Ziurtatu ezina zaigu olakotan, arituko garenik amarreko notan. Baina ziurreduki arratsalde hontan, ilusio zariko garela bersotan. Plan bat gendula urte pila bat, joanak zaizkigu jada, dorre inferera oinez igota, gero matera ara. Ta orain diozu Julio maite, ez duzula joan nahi ara, ezkontza bera Parisa baino arriskutsua. Zerbitzua da ezkontzea, egia da baina
esku burdinak, biak borobilak dira. Esku artera eraman du burua, baina zabala kontra esan korra ezala oso mundua. Zure ustetan zein da Julio ebentokize burua. Baina, larriki gaixo dagoen preso baten aman gutuna jaso dago, eta zabaldu eta lehi duten azia. Zenbat behar konta, autobus bat
kontra. Larai, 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 biba karra kontra. Olakoak entzunak ditut nik aspaldi. Neri toki guzteko zabiltza ainagi. Bipat matematikan ibiltzaitez argi. Zu lau belaun dauzkazu, nik sei belaun aldi. Larai, larai, larara, nik sei belaun aldi. Berrogei urte arte ona eta ara gurasoen etxean ala bizi gara jubilatzen gera eta hartzen da patxea da hirurogei urtegik gaztetxo bat zara larai larai gauza relatiboa da edukazioa itxaron iritsi zait lehen kontrakzioa larai, lararai, lararai lehen kontrakzioa Esperantzai kompainia izenekoa armak eta leherkariak egiten eban fabrika bat Eunka familiak hortik lortze ber bizimon bat. Mila bederatzenen eta larrogeita malau garren urtean gagoz Fredi. Eta zu Esperantzai konpainiako burua zara. Hainbat jente kontran daukozu entzun dauelako fabrika izteko asmotan. Zago zara. Zare moduzu. Eraz hautatu beharra dekot bihotza ala sakela gure herrian langabezia